berriz ez hausteko. Kaixo, gu Margarita taldea gara, eta taldeko izenak esango ditugu. Amaiur, Nagore Martin, Uxue, Eneko, Ali, Unai, eta Naia. asmakizunekin hasiko gara. Aurrera! Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxuzaude bere argia ikusteko irribarrez. Gona luzea du, mia motza urrutitik entzuten da, haren kantu hotsa zer da? Gatik txikia gela handira, sartzean betetzen du guztia, zer da? Zuretzat ilargia Asko gustatzen zaizkizue asmakizunak, guri asko gustatzen zaizkigu. Orain estaliak eta belarriak garbitu eta kantarekin hasiko gara. Itsasontzi baten abestuko dugu. Itsasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur nere maite politari, ez egin egar, etorriko naiz egun ematen gozez kantari. Gora Euskal Herri, gora Euskal Herri, gora Euskal Herriari. Gustatu al zaizue kanta, guri asko gustatu zaigu. Orain olerkiarekin hasiko gara. Nere herriko neskatxa maite, ahoz kolorez zaitut gaur laztantzen. Itxaso garden lur gozoko. Esnatu zaitezeineko, Esnatu zertarako, eskolara joateko, eskolara zertarako, ipuinak entzuteko, ipuinak entzun zertarako, aiatxo eta matxori kontatzeko. Bihotz minberen egun sentia, berri sofrituaren lamia.
gustatu zaizue irratsaioa, guri asko gustatu zaigu. Mila esker eta aurreko